Egunon, ikasiko dugu zelan sartu wifia. Hemen beko barran, lezio honetan eman, eta hemen agertu behar zaizkizue wifia sartzeko ezarpenak. Hemen nik kablea daukadanez agertzen zaitikona, baina zuei agertuko zaizue marra hauek. Hemen eman da, ikusi aldituz zesareak dauden momentu honetan eskuragarri. Sartzen naiz sare horretan, eta hemen segurazki eskatuko digu pasahitza sartzea. Bai? Demagun ez daukagula hau eta ez dugula topatzen. Bueno, hemen sartuko gara konfigurazioan. Hemen jango gara red internet, bai? Eta hemen wifi eskerraldean. Ikusi behar dugula aktibatuta dagoela eta zesarea dauden eskuragarri. Horrela, ikusiko dugu hemen zeintzuk dauden eskuragarri. Bale? Eta hor sartu alduzue behar duzuen wifia. Agur.